olio pikantea. Ez da, jatetxe italiarretara eta juteko itura baldin baukazue, normalean pizzarekin horretara juntzara. Bai. Italiatarra. Hain motzez naiz gelditzen. Baina jatetxe italiarra benetan, horre kanpoan izan ganean, hemenen elkun sekula batera ez. Ni bai. Bai, Fokatxia da. Uste, hori behar dugu maten txorien. Bai, mesedez. Biru, badukan ikarrezeta bat ona fokatxean. Asingo naiz, gaineko bere beti dole. Bai, jaski horrate joka daukeu. Hori da. Bueno, ni bitartean, hau nola iten dan. Oso errazaga. Hartu oliba olio on bat, piperminak, hasi eta guzti, piperminai barruko hasiak eskendu, ze hori da gehien pikatzen diena, eta oliotan sartu, pare bat aste gutxienez. Hortik aurrera, hobeto, ze pikante gehiago ez du hartzen. Batzu bai egin dute pixkate peldu, 40 gradutan olioa jarri, eta horrek lehenago askartu egiten du prozedura. Infusionatu edo. Hori da, baina ez da erre behar. Eta beste batzuk egiten diotena, berakatza sartu. Berakatza pixka gorritu, baina gero kontutan izan, berakatza mendik atarda inbarko gendula. Gero ontzian. Osa, inaldugu epeldu bat emon berakatza eta guzti, eta pipermina, baina gero atera, ze bestela fermentatu egiten da. Dartxurie fermentatu egiten da. Bestea, ez da, hau pizzai botatzeko, guk kasu hontan, gambauei botako digu.